Orduan laburpena irakurri egingo dut, zeren ondoen horrelaxe azaltzen baitira gauzak, gero hitz egin. Eleberria honela hasten da. Zein erraza izan zen ezina. Argumentua interesgarria da, zeren iesa argumentu unibertsala da, ies egin nahia, bai kartzeletatik, bai beste nunbaitetik ies egin nahia argumentu unibertsala da, eta hau gainera gertatu egin zen, eta geuri gertatu zitzaigun. Nik neska hori jarri duen tokian, eta egin duen tokian, gertagarri eta sinesgarri dela horixe. Da nire ideetan hori funtsezkoa dela. Ez bada gertagarri, txapapera, ez du balio, nulo. Nire ideia literarioan ez du transmititu nahi porrota, eta ez du transmititu nahi ondamena. Transmititu nahi dut zerbait garaipena ere. Normalean, galtzaileen aldeko bandoan kokatuak izan gara batzuk, ni bai bintzat, eta orduan gutxienez literaturan garaile izan nahi dut.